gaur zarautzen San Pelaio eguna espatzen dute eta, bueno, zugarrizko besta ondia da. Joder, Felipe, me cago en la madre, tu hau zautzen dut. Mira, un soño polilla. Joder. Eixo, Felipe! Sei, bai, soñu polilla. Modu egokia, jendia hola esnatzeko eta... Bueno, txalo bro bat, ez da? Joder, Felipe! Aspaldiko zer modu. Ondo? Berriro tartzen gehala, Bai, bueno, konkista horrian, azken aldia ez, horra ikusi golkar tarteka. Zer da, hau ez da txalaparta? Bueno, ez, hau berez da, hau bel deitzen da. Bai. Eta, kopia bada originala Handrun Suizatik. Eta da perkusioa beste bat. Bai, Soinu berezia, oso polikia. Ez da enerreza, Ez, seguro. Joder. Ba, bueno, zu gauza berriekin, gu saio berriekin, bost baiet saioa, galderak egin, gaina zu mundu ezagutzen duzu, asko bidaiatu duzu, kirolaria zara, ni uste dute, aproposa izaten altzara da gure programarako, orduan, pres, erronka zaila ere bazara, bost baiet zordun, venga, ba, bost baiet, eta ikur ezagun zenbate dakien gure Felipe jaunak. Bueno, ba, Felipe, beti bezain ongi ikusten zatiot. Bueno, jarretzen deu. Eta ze, txalaparta utzi jaia, ala? Ez, jarretzen dira, Bai, gaina dokumentalak eta pelikulak eta egin dituzu. Bai, mugaritzekin eta gastronomia inguruan. Sorte hon, Bereta, sorte hon, venga. Kamarak, adiz, honek korriketu dut asko gainea. Denbora, zein auzotan bizi dira Espinete eta Don Pimpon. Ze auzotan? Bai. Barrio Sesamo. Bai, denbora. Mira, 6 segundo besterik ez, eta zure ustez Don Pimpon eta Espinete Sesamo auzoan bizi dira. Bai. Ikusten zuen hori, oz, Ba, txikitan, bai? bizkat, Ba, bai, zuzen, oso ondo, txalo bat, ez, Feliperi. Jak, 20 euro. 20 euro eta 6 segundo besterik ez. Horrela, 5 minutu. Oso ondo. Mendizalea, Bueno, pixkat. Pixkat inguruan, Hau jakin barreko da. Denbora, nola deitzen da Everestera igo den lehenengo euskalduna? Lehenengoa, Martín. Eta, Izena. gehiago? Martín, ez dakit. Beka, galdetu estela, beka, ondo zoaz, bainoan, abizena behar dut. Kaixo, egunon. Galdera bat, badakizute zein zan Everestea Baina, igotzen lehenengo hau igotzen euskalduna? oxigenoarekin, gero beste batzuk oxigenorik gabe. Martín Zabaleta. A ber, Guatu naiz. bai? Martín? Martín Zabaleta. Denbora! 33 segundo besterik ez, galdetu behar izan duzu, eta dena, baina alore ez duzu denbora asko ahortu. Martín Zabaleta, lehenengo euskalduna. Bueno, guatu egin naiz, uste baiet, baina ezagutu nun garai baten, baina auskalo, Ba, esango dizut, baiet, zuzen, oso ondo, Martín Zabaleta izan genuen. Gaina, ari nintzen esaten, oxigenoarekin igozala, eta lehenengoa oxigenorik gabe usteot inurrate izan duzala. Usteot, oxigenorik gabe. Ba, Martín Zabaleta Hernanikoa Santa Barbaran desente ibiltzen zan. Eta horren ezagutzen duzu. Bai. Bueno, estatu batuetan bizia. Gaina, espirizu horretan izan duzen esakar bat. Usteot, Xabier Erro. Eta etzun gailurrekin, baizik ere, gatu zen pixka bat berago. Eta, garai hartan, zegoen arroparekin, ze gaur egun, kriston arropa eta kristona eta... Kriston meritua, Kriston meritua. Martín, iopa meka bentsor, euskalduna izan behar da. Jarra ezagun, denbora, zein abeslari italiar egintzen ospetsu boys abesten. Zein abeslari italiar egintzen ospetsu Sabrina. Boys, bai. Denbora, nola zinkanta? A ver? Boys. Boys. Digo, txalapartarekin, nola ba? Bueno, ibile ginean, han italian jotzen, baina... Sabrinarekin? Ai, amigos, Sabrina parion eukita ustote txalaparta atxunola behituko gehiagiz, da? Sabrina. Bueno, bai, zuzen, Sabrina dugu, oso ondo. Daka, oso ondo, zuek txalotu hona tope. Ze, 60 euro? Bueno, 60 ez dio gaizki, momentu bateako. 42 segundo besterik ez. Ondo dago. Ikusten dudanez, txalapartari modun oso ona zara, eta gure programan ere bai. Bueno, momentu zerrexak, ikusiko dugu aurreako. Denbora, zein herrialdetan dago Zagreb iria? Zagreb, Bai, Zagreb iria. Honi galetuko dugu. Kaixo, atxalde hon. A ber, zeni, barkatu. Badakizu ze herrialdetan dagoen Zagreb herria? Zagreb. Ez dakite, a ber. Boys, na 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 na. Boys, boing, na na na. Zagreb herria, badakizute ze herrialdetan dagoen? Zein? Zagreb. Bueno. A ber, baldakizute Zagreb irian dagoen, a ber? Ez dakite, bueno, bat esango dut. Vale, Rusia. Rusia, bai. Denbora. Ez dakit. Minutu bat eta 50 segundo. Zagreb, Buda.
oso hiri ezaguna da. Ez da Rusia, baizik eta Kroazia! €20 bueltan, ez? €20 bueltan, eixen. Oso ondo. Hola, €100. Ba, nek uste nuna jakingo zenuela, Ba, ez nahi zibili. Gaina oso hiri politia da. Zeo zer ikasu dezu behintzat gau. Hori da. Pelikulak eta gustoko? Bueno, bai, ikusten ditut, baina... Gaina, errango nuke Piero honekin, hori eman buelta. Pelikula behitiko ustote apropos esaten altzea dela. Adi, denbora, zein da gaur egun James Bond antzesten duen aktorea? Gaur egun ba. Bueno, galdetu. A ver. Ane, badire bineska, beha, jarraitu, korrika, venga, Felipe. Barkatu, berez galdera bat. Badakizute, James Bond zein egiten du gaur egun? James Bond gaur egun. Azkeneko aktorea. Ez baino orain dana, Ez dakizute. James Bond aktorea azkeneko pelikula zein egin duen, badakizute? Ez. Bueno, 3 minuto ya, 3 segundo. A ver. Bea, jandia badago. Bestela, oiukatu bestela. Edo paso egin, Felipe. Ez, badakizu James Bond azkeneko aktore. Daniel Craig. Bueno. A ver. Denbora. A ver, esan. Daniel Craig. Denbora. Mila esker, Da, lehenbiziko erantzuna eta nik gero denbora. Vale? Pardon, Daniel Craig. Eta horretik nortzuk izan duziak? Ez dakit. Batzuk izan duziak? Bai, baina ez dakit. Bueno, nik ala galdetu zut azkena. Bai. Daniel Craig. Irudikatzen duzu tipua? Bueno, Hola, fakzioak eta... ikusi eta azkeneko pelikula. Bai. Ba, izango dizut, zuzen, oso ondo, Daniel Craig, oso ondo. 0-0 zazpia jentea. Hola, xe. Zarautzen kanpotar desente, Bai, hombre, hemen turismo asko da, ota. Bai. Baina, bueno, hala ere, nahi izan ezkero, baduzu paso dituk aukera. Hombre, mentxe, mira, burondiak eta datozu. Bueno, bat oste. Kaso. Alde batera. A ver, txoi. On, hemen, jo, hemen. Ai, apa, hau zertu, launa? Bai, huerga nahi dia. Bueno, 78. Zen badiru? Bueno, 60, ez da gaizki, Bueno, ez da batera gaizki. Denbora, zein koloretan egiten da Ryder Cup txapelketa? Zein kiroletan egiten da Ryder Cup txapelketa? Ryder Cup, zein kiroletan? Zekiroletan belata, ez? Pentsau ez dela, erran, galdetu, Ryder Cup txapelketa, ze kiroletan? Barkat, bai, golfan da, ez? Bueno, bale, golfan, bai. Denbora! Eskarrik asko. 70. Eta zure ustez Ryder Cup? Bueno, golfean. Golfean. Pentsatzen un Ba, zuzen, oso ondo, bertxe baioro, oso ondo. Zori, betxe. Eskarrik asko. Bueno, kaso, manek, kaso. Kontuz? Lasa, pakia behar diu, pakia. Pakia behar diula. Hau maltzurrak. Tula balillo. Venga. Joder, hau edo bintuki. Mira pizka bat, Pampara. Bueno, gerarte, manukoan. Hau da, musika entzuen eta ja katxotego guaz atzertzai, venga. Bai. Seitio barrio lanian? Seitio barrio, minutu Minuta piko, ez? Horrela ezin da landik egin, Horrela ezin da, tentazioa mentxen aurrian jarri hau ezin da, Honen jendu, erraldo jarena? Bueno. Egin erraldo jarena? Hau da erraldo ja, bos baietz erraldo ja. Duela, marbito, itxagun inur eta bira, hau ja, kalea jendez lepo. Bueno, ba, jarra ezagun, 3 minuto eta 50 segundo, 80 euro ja patrikan, izan daiteke, 3 euro. 80 euro, bueno, eta jarraitu behar dugu. Denbora, gorputzeko zein organok ditu, aurikulak eta ventrikuluak. Aurikulak eta ventrikuluak. Beharko da. Gorputzako ze organoa ditu, aurikulak eta ventrikulak. Hau da katxondua, musika entzun, aurikulak, ventrikulak. Ez que nien naiz, beti izango naiz, gaizkitza egiteko sumendia. A ver, bihotza. Bihotza, denbora, lauta bita bi. Zer topatu duzu hemen, erizainen bat edo medikuberen bat edo... Aurikulak eta ventrikuluak bihotzak ditula. Bai. Ba, ongi errana, zuzen, oso ondo, bertze bai uno, oso ondo. Bueno, 100 euro, lauta bita bi.
lauta hogeita bi, baina hogeita mezortzi segundo falta. Bueno, jarrai ezagun, denbora, zein da La Ochoa artistaren benetako izena? La Ochoa. A ver, jakingo dute. La Ochoa. La Ochoa artista, zein da bere izena? Badakizute? La Ochoa. Ez dakit. Oso ondo. A ver, gazteren bat. La Ochoa artistaren izena... Ez dakizu, ez? A ver, badakizu? Ez. Vale, paso. Paso, Bai, paso. hau paso ingo diat. Vale, jarri metxen, ezkerrian, hola xen. Eta bestela paso egin, baina bestela bota dozin izen, osea... Bai, batzutan txiripaz asmatzen da. Bueno, lauta berroita maika, Bueno, behetzi segundo faltan. Bat, agian. 20 euro galdu dituzu, baina bueno, izango zu beste aukera bat Oso abanik. ondo, Jose Antonio Niel fado izena. Jose Antonio Niel fa La Ochoa. Bueno, bera ezautzen duzu, ezta? Bueno, noiz baita hola konzitu dugu, baina... Bai, hori izena da berez. Transformerra edo, bueno, emakume esan dela, eta bueno. Emanalditan eta konzitu dugu. Ba, gaina berak erabesten du, eta... Liberate! Enkanta, liberate! Bueno, Ochoa, barkatu, baina... Beste gauza batzuta ez dakit ebili izan izan, baina abesten ez. Kristona hotxa, baina galduta dokat. Erretzen duzu? Ez dut erretzen. Du tipo sanua, zehatza. Denbora, zein kontinentekoa da jatorriz tabako landaria? Tabakoa Bai. amerikanoa. Bai? Bai. Denbora! Amerika. Zein kontinentetakoa da jatorriz tabako landaria? Hori zen galdera. Ameriketan dago? Ameriketatik dator? Bai, ez pentsatzen, Bai? Puruak eta kubarekin lotzen da asko, eta... Bai, baina agian... Eta tabako landaria. Auskalo. Kafe adibidez Etiopiatik handator. Etiopiatik, beti Kolombiarekin eta lotzen da, baina... Jatorriz, nonto ginean grabatzen. Oso ondo. Bueno, ordon, kafea Etiopiatik eta tabako landaria... Ziur nago. Ziur, Ameriketatik? Bai, zuzen, oso ondo, bertso 20 euro. Venga, Felipe, jaka. Primeran, agortu ditu. Bai, lauta berroita mazazpi, ordon, 3 segundo besterik ez, ez du ematen denbora, beste galdera bat itiko. Beraz, zenbat diru dokazu hemen? Bat, 2, 3, 4, 5, bueno, momentuz, 1 euro, txalotu behar dugu, Felipe! 1 euro! Baina, Felipe, hau eta bukatu, nahi zan ezkero, Nahi zan ezkero. Kantitate hau, bikoizten alduzu. Nahi zan ezkero. Zerin bar da, proba bat. Baina ez pauzu gainditzen, guztia galduko duzu. Oda, bikoitza, ala ezerrez. Orduan, zuk ikusi behar duzu. Bueno, jolastuko dugu, ez? Zuk ikusi, bai! Bost baiet zardun, venga, bost baiet, oso ondo. Prestau erronka, baina gogorra, ze tipo bere gogorra baita. Zuk txiribiton ezagutzen alduzu? Txiribiton? Txirri-mirri eta txiribiton. Bueno, izan bozinak intabiltzen. Hoi da, ez da oso iztuna, telebistan, gero ez da isiltzen. Baina, bueno, txiribiton. Irudikatzen zu aurpegia, bai? Bestela txirri-mirri, hirugarrena. Ados? Bueno, proban izatutxu bat jabako zu gina. Betzat, jakindan horren txiribiton. Zin bar duzu, adi, plazara joan, plazara joan, txiribiton topatu, baina buru handia, eta bere buru handia jantzi, eta torri. Eta torri korrikan egana. Joan, txiribiton topatu, bere buru handia, buruan jarri, pizontzia hartu, bazpare. Plazan ibiliko da. Plazan ibiliko da, Eta nate torri, eta niri golpe banjo, venga, jazta. Eta horrekin bukatu, eta espazo topatzen galdetu nun dagoen edo jaztu mutu, bale? Proba guzti hori egiteko, 90 segundo, ja! Azkarra bada. Barkatu, txiribiton nun dago? Barkatu, txiribiton, gaudeiken ETV-ko proba bat, badakizu? Behar dut hau eta zu etorri nerekin. Foto bat. No, pero es que tengo tiempo, pero ven conmigo. Ahora, que no puedo. Dame esta. Pero ven conmigo, Hementxe bator, a ver. Bere pizontziarekin. A ver, denbora. A ver, kaso. Zaka, denbora! Jotzen altzen usua bego, Bueno, quieto, es que no, a ver. Guapo, me ha vuelto a ver. Hola, Shen. Bueno.
Ze, karrarik baldu? Bizka bat, ez? Bizka bat. Bueno, ikus dezagun. Txiribiton, buru handia lortu bat zenuen, hemen txaukazu. Bizontzi ere bai, golpia jaso dut. Eta hori den nahi txiko, hartarrasa, kamara, kongi zaudete, Jokin eta Jose Luis, ondo zaudete bai, bueno. Hauek ere korek etxuztela, hauek daude prestauta Iron Man bat itxikota. 90 segundoko tartea zenuen, proba gainditzeko, uste duzu baietxala zetz. Hola edo hola. Hola, bai, txirritena izan ditzein, hola, bai. Barrango dizut, proba, gainditu duzula, oso ondo! Minutu bat eta 3 segundo. Venga, kendo hori nebaztu, oso ondo, Felipe. Afre, alda, abai, bale. Dale, hola, Xer, eskerrik asko, eskerrik asko, Venga, Borbaiet, atope Borbaiet. Bueno, a ver, hogei. Bueno. Berrogei, a ver. Hirurogei. Larogei. Eun. 200 euro. Zoriona, Xera. Bueno, jazta, 200 euro Patrikan. Zuri parte hartzagatik, lehiakide ona, musikari ona eta lehiakide ona. Kirolaria asko dakiena. Bueno, asko ez dakit, Bueno, bai, ondo. Bost baietzen hartu duzu eta ondo atera. Mi esker. Venga, 1, 2, 3, bost baiet! Oso ondo. Musika jota, belarriak alaitu, bale? Vale, eskerrik asko. Sorte hon.